kantatuko zuet ere bankete honetan, kontatzen da nola hartako hilerriko biztanleek sukaldatzen dituzten obispo, apaiz eta kardenalen sakilak eta barrabilak. Kaposatuko banketea. Ateratzen, kamisetak saltzen. Orduan, betu normalean eta inguruan jo izan denean, daukat lagun bat, asko maite detena, aspalditik, nerekin elkarrekin jotzen duena,
asko, urtiak, dara mazkigu elkarrekin jotzen, eta hasieran pentsatzen ginen gonbidatuko nula holtzara, kantatzera nerekin eta bertan itera, baina azken momentan okurri ju jaku, detaile polita izango zala, jungo gera kanpora eta joko diegu kantu bat bertan lanean daudenei traguak ateratzen eta kamisetak eta lanak jatzen. Nahi izan duguna hemen galarrokien da jendia ekartzia, umiak erakustia, musikia, hau ambiente politxa dala. A ber, nabaita jarraitzen nula hor zitonekin ez. Guria ba, erpizkate inda dago ez. Eta... Hortikanez, hortikanez, zumbia nazio, palaka diablo! Bueno, gau eduki dugu hiru talde benetan memorabliak, ez? Osa, Arima azkenean izan da gaztetasuna. Gero Amorantes esango dizuet, ikuso dizuet. Eta, true artist esan diot, ez true artist, osa, eta artista hutsa da hori, ez? Gure Iban, dakau hamen ergoi barren, erdi mendarokoa da. Dakau, kriston sorta hondi, haukitzea alako persona bat hamen gure artian, ez? Eta horren dekago audiez, nintzeko nuke da diela, Euskal Herrian egongo diela olako, ba, ezagetxe, iru talde hola, baina horrekin, ez? Eta beste bixek ezagetzen okurritzen zentzuen dian, baina... Baina, horako zegoen, ozai, erdia, hain honak diak, ezke merezi du ikustiaz, ozain, kondizioan, ez? Eta, guretzako hori bat,
eurek amen eukitzia, ez? Eta, bueno, ba, beste, jabaiak izton txapian mamota dizu, eta, bueno. Zuentzako txalo bat, hau ez egin kalian entzuten ari dan, ba, entzuten ari bat dira kalian, kalian nau jendeari txalo hondi bat, bai, horre goti jaz. Eurisak eta gana, ezkerrik asko dero hori, eta segi hola, eh? Eta rock and roll eta abizkita zeu da batu, venga, segi aurrera, venga. Eta ikusi genuen, jodi, nikago, ere hasi ginen enteretan apurbet bere historiz ez da. Ikusten zelan bostu urte egon dan hemen, ba, bere reivindikazioak egiten, eta ikusi genuen, ba, beraz ala alako erresistentzia adibide bat, eta beti pentsa dugu, ba, geue, hogei urte musikien, eta musikien mundu eba, igual ezaguten, ez tozurentzat, ikuste duten egin gehienok ezagutzen duzu eba, oso gogoena da, ezta. Eta hemen mantentzi hori urte eta gero, ba, guretzako erresistentziarik eta bada, eta ikusi dugu Joseba eta gure artean, ba, horrelako harreman estu bat, eta ez dakit ikusi bat duzu, baina horti dago bideoklipe, beragaz batera egin gendune. Joseba, zeu zer esan nahi baduzu, gure mikrofonoak, zure mikrofonoak, ez, zure mesu ezabaltzeko. Eta nahi baduzu mugaz igongora, gonbidatute, zauz, gonbidatute baino gehiago, oin mendaro futler jokogu. If it's sunny or it rains, takes his feeder, stands by the highway. No one seems to really care. Keeps on playing, never gets tired. It's that song once and again. Last of the morning.
Amor ante Cristo kontzertue, igoan eskerrik asko soinulare eta negotiagaitik, inean tamen uki dugun ekipo guztize, Cristo Mascarize, Cristo Rafarize, Cristo Giroa, eskerrik asko, espero dugu errepetitutien hemen daron. Venga!